Hasierako idea nagusia zen, gizarte baten aldaketa handi bat egoten danean, diktadura bat erori edo regimen totalitario bat, aldaketa handi bat egoten danean, ardura politikoa daukan jendea normalean egokitu ezinik edo ibiltzen da egoera berrira edo demokrazira edo, pixkat horrela kasu estremoena izan liteke Alemaniako ekialdeko Alemania arresila erori izanean gertatu zen Stasi poliziarekin. Bueno, Stasi poliziak esaten dute 50.000, batzuk gutxillo gehiago profesionalak 50.000 zeudela herrialde hortan, eta gero txibatoak eta kontatuta eta informatzaileak, 1.000 inguru. Bueno, nik Regin Robin idazten da Parisen jaio zen aita judu komunista bat, gai hauekin erderaz dago memoria saturada uste dut. Nik ez ditut asko letu, bere 2 letu ditut. Badauka una novela de Alemania, roman de Alemany, frantsesez, beak bizitza gehienak Kanadan egin du, historialari, soziologa, total. Novela hortan kontatzen du pixkat hori, Stasien kontu hori nola egin zuten, ez danak asko zielako, baina nola pare bat mila edo ikastarotan bildu zituzten, eta bizitza aldatu zitzaien, hortasuna, identitate aldatu zitzaien, ematen ziren biografi berri bat, eta bialtzen zuten, behian zegoen agora, batetik bestera, mugitu zituzten da kolokatu. Eta pensatu nuen, hori horla modu masiboan egiten bazan, egin zitekela modu individualagoan ere, eta pensatu nuen, polita izan behar du, hartu 3-4 lehendakari gai, hori bururatu zitzaidan, eta pixkat orrastu, beren biografia orrastu, danok iten deulako hori, danok aldatzen deu gure biografia. Eta, karo, 3-4 komplikatu esan da, bakarrakin gelditu nintzen azkenean, eta jarri nizkion gizon horri bi teknikari, bat pixkat haurtzaroa lantzeko, bestea bere ibilbide politikoa edo, eta, hori izan ardatza edo novelaren nagusia, pixkat makilatu, itxusia dian pasarteak kendu, karo hor zuloa gelditzen dira, hori bete egin behar da, tal, hori. Nola biografia egokitu edo edertu edo guk danok iten deuna. Nik ez 20 urtekin, baina 40 urtetik aurrea danok nik semezarren nahi. Batzu gutxillo bestea gehiago. Semezarren nahi ikusten dut, kriston, bere bizitzari buruzko relato kontakizun handi batzuk egiten nahi da. Hori dana egila de, hori ez teke egila esaten zio. Danok egiten dugu komeni zeigunerara bizitza kontatu, ez? Gauza, hori batek gaztetan euki baldi mazuen nobilo bat oso alrebesa, eliminatu egiten da, eta egiten da hurrengo hartu, Nik gai hori baneukan, baina inpresioa neukan zerbait falta zitzaiola edo ez zuela gehiegi funtzionatzen, eta justu pandemia hasi eta horri hilabete batzuk egon zian, etxian sartuta, trampak egiten genituen, baina gehien bat etxian sartuta, hor okurritu zitzen Bourdieuren historiari, baina hobedeki galderak egin da nik erantzutea. Solteroen historia da gero erantziteko gauza bat. Pixkat arnasa amateko, edo arintzeko, edo edergarri, edo pixkat zelofan bezala. Gerokoa. Nik herritan jaio zen, baina Bearnoko herri txiki baten jaioan, maiztar baten semea, basarritar baten semea, eta izan dek Frantziko zeik handienetako bat. Bere etxian oain usteat museo bat jarri dutela. Tipo importante bat. Eta zeukak, aspaldiko liburua zeukak, Bearnoko basarritarren zuzenbide mailako artikulua dituk. Eta tartian sartu zian oso artikulu poli bat, igandeak nola pasatzen zituzten. Eta igandeak nola pasatzen zituzten dek gutxi gora bera, hor protagonista gazte horrek, gaztetan ikerketa hori egin zuenak,
ikusi zuena gutxi gora bera, eta guk garai hortan, ni ez ninduan mailoak eta bordatxan da ebili, baina golden, jasberri hauetan ikusten genituen basarritarren zea hori, ez? Eta batez ere Romeritan ere bai. Egoteko modu hori, estudiatu egiten ziren batez ere dantzaldia bukatzera zijoanean kalkulatu, ni nun egon behar dut neska horrekin segiteko, kalkulo horiek, eta gero neska laguntzaren neska laguntza hauan hor erakunde nagusia edo ekintza nagusia eta hortarako estrategiak mutilen aldetik. Neskan aldetik ere, bai, nik impresioa daukadanez bakarrik hori edade hortako jendia kontatu hartuko. Txankarta soinu jotzailea, Itziarko soinu jotzaile soinu handilekin jotzen zian, baina importante bat izan nuan bere garaian, eta horri buruzko biografi txiki bat enkarguz, Itziarko batzuk egin da. Eta esan nian, jode, hainbeste neska laguntza gora eta bera, emaiazue emakume bat kontatu desan pixkat emakumeen ikuspegitik zertzian neska laguntzak, eta guk genuen idea hori edo daukaguna mutilak erabakitzen dute nola eta zenekin eta tal, emakume honek Josepa bat, oso tipa alaia eta horrela. Aina alaia bota zuten Itziarko Mariaren alabak edo ez da gizartzian garai hartan, eta neska bota egin zuten dantzalotu egitea egitik. Eta gero erretorea junomentzan etxera eta amarekin hitz egitea, mesedez, abera alaba bueltatuko esan da, alabak esan omentzen behak ez zuela bueltatu nahi Mariaren alaba horietara, atera zanetik, mutil pila sekuelako atzetik. Eta, bueno, kontatzen zituen gauza gaitik, bazituzten beren trampak eta emakumeak ere mutil laguntzaren zea bat zeukaten. Ni segituan konturatu nintzen ikerketa honek grazia handiko emaitzak ematen zituela. Batez ere, nik ezagutzen nuen garai bat zalako neurri baten, emakume horiek berrogeita piko urte, 600 baten lan egiten ditek, aste barruan fabrikan, neskame, tal, eta gero juten dituk 600 horrekin bordatxora eta horrela, eta zeukatek ez eskontzeko borondate bat. Basarretarekin ez ditek eskondu nahi. Esaten dutenean ni neskame nahiago etirilan, basarrian neskame baino, en fin, badago feminismo horrela ala moduzko bat. Eta sekulako informazioa daukate, praktikamente Nafarruko basarritar guztiak ezagutzen dizkitek, eta Gipuzkoako asko, eta segitek haien egoera ekonomikoa, norekin bizi dian, ama, bestia, informazio. Orduan oso erreza egin zitzaidan kapituloiek egitea. Ni. Protagonista gazte hori, jutendek arreban kotxeekin, tal, bere bloka ateratzen dik, eta deseatzen zeude kontatzeko. Eta gero, 20 urteko mutil batekin ere, badizkite beren, lako. Ikerketa horrena oso errez idatzita gauzadek. Pentsatzen diat irakurtzeko ere oso erreza izango dela. Norbaitek pentsatzen diat emakumeak batez ere esango diatela ikuspegi oso maskulinoa erabili dudala eta aladek. Eta nik Arantxa Iturberekin beti horrela elkarrizketa luze bat egitea jutena, hor, bazegoen hor gai pila bat serioak ere, serio tratatu beharrekoak, eta bai, badaude, baina nik dana ezin dut, nik egin dut nire parte bat. Gehiago da antropologia, nik uste dut, oain zerbait ikusi dut antropologiako departamentuan, frankismo garaiko dantzaldietan, ez dakiz zer, emozionala. Oain jartzen dituzten titulo komplikatu hauek, eta oso gai politxadek, orain zertarako balio ez dutenak, gai horiek gaur egun 20 urteko neska batek irituk zaio, de hecho, dantzaleko ikere danak itxita ongo dituk, eta erorita, edo. Baina,
gure garaiko gauza polit badek, politia. Osan dezu, gai batzuk serio tratatzeko, nik uste ez dagoela tratauta serio, beti zure humore hori dago denbora guztian liburu, ez? Edozein basartetan, atxiloketarena adibidez, soltero dantzalekuna zer esanik ez, baina beti dago, hola ez dakit, humore hori horatzen. Batzutan hola bildur pixka banean basarretarren bat, ez dipentsa inorketzuela letuko, baina letu eskero esan moskeatuko, baina bestalde konturatzen induan basarretarrak oso listo bezala, joder agertzen dek zita bat, Nafarroko zen lekutan, narratzailea protagonista komentatzen dik, hau deustora ez talako jun, bestela unezkeo erretore egina zegoen. Da jende bat errezelo handilekin juten dituk zita hortara, baina konturatzen dituk basarritarren problematika aztertzen nahi dela mutil hori. Gero ja pixkat handik bilera hori bukatuta dihoaztela gelditzen dut tipua eta galdetzen ziok, eta hostias, kontu zibiliai, porque gure arrebak eta segiten, eskua ezote gehiegi luzatzen, eskalaguntzetan ezotegian, lehen apaisa egiten zutena ezote zeaten zuek orain estudiante hostia bat, tal, ez dakiz zer, en fin. Basegoek horrelako errezelo machista tal bat, baina bestela, inkluso batek galdetzen ziok, eta Bourdieu hori marxista zan galdetzen ziok. Eta oso garai hortako galdera, garai hortan basarritarrak oso listoa egin ustean. Ondo gelditu nahu, herri gaztedi eta hostias, langileen pare. Hori Bourdieuren adek, 60ko hamarkadaren berak esaten dik erdialdea edo maiorazko izatetik berme bat, o bentaja bat edo etxekiate hori, bentaja bat Andrea bilatzeko oso denbora guzian industria hor, Baionatik pixkat alde harta, Anglet aldea, hor puerto inguruan da hor sortzen dek eta neska konturatzen dituk bizimodu erosoagoa eramango dutela langile batekin eskonduta eta ez ditu langileekin eskontzen. Eta gero bazirudik Bearnoko herri hauetatik Zubero aldeako joera bat zegoela, bestela etzien irikiko kuku deua hau. Irikiko ziren urrutitik, Maule, Bearne, hoietatik jendea zetorrelako, hori kontatzen dite bintzat. Eta Zuberoan industriari nola etzegoen, geldituko dituan oindik hor neska bolsa batzuk prese duenak eskontzeko. Gure garaian maiorezko izatea putada batuan. De hecho, maiorazko espabilatu xamarra zeituan aldegin ziren basarrietatik. Hori emakumeak esan beharko zenuteke, ez dezu ezagutu garai horita. Goldenekoa zan fenomeno soziologiko bat. Aztertzeko nik beste inguruko ez nituen ezagutu, baina goldenekoa bai. Eta jende andana etortzen zan. Goldenen ere jende. Eta jende hori barran eserita, quietos, begira eta begira. Nire sega beti zugarri gustatu zaitu eta gero kontu eratzen naiz, pixkat baukadala. Baina narro nao, que hostias. Gauza horiek ere gaztetan da sufritu iten dezu, baina gero kontu eratzen zeanean Europan da nola bizizian basarritarragu, nahiko jende moderno izan gaituk eta hor bazegoek Bernarren kontatzen dudanean txikitago gure eskola eta kontatzen dizkiat eta Thomas Bernard ere, batzuk uste ditek aberazkume bazala, baina kebak, bere ama jostu nahuan da tal, eta eskolara jun eta lehenengo argazkia agertzen dira, atzian hankautsik dauden eta aurrian, zapatadunak aurrian, da bestiak
Eta, bueno, Saramagoren herrian emakumeak hankautsik ibiltzen dira. Neguan ez, baina gu behintzat abarkakin ibiltzen ginen. Eta goldenea juten ginen zapata. Imanol Lazcano, a ber, histori bat oso, Imanol Lazcanok esplikatzen di primeran. Imanol Lazcanok esaten dik, Itumetatik Erdoiztara edo Aizarna bidean, hor kruzea baino lehen, pendiz bat igo, eta handi begira jarri eta ikusten diala txapel, sepai. Aizarna berzola ja, ez dakiz, azpikoa, horre, antxiturbi azpikoa. Pixka beherago, gure aitea eta Iturzaeta, Patxi Iturzaeta, auspoan liburu bat edo biz euskak. Goian, eskubita, Lizasoren Xaberri, Lizaso eskondu arte, bizizan lekua. Behian Artañola, goian, Gipuzkoa erdiko bersolaritzaren zea, hortik, eta beak, Arrasilko alkatea izaten omen ziok, hor monumentu bat egin behar dutela, kotxe utzi eta behire egoteko. Ikusten ditu gero pixkat urrutira jarrita, oanda ikusten dut gaurrian, sepai, ustapideen endoia eskubita, Gipuzkoa kontrolatzen dik. Bueno, hor jaio genuzten. Eta hor jaio, nik uste nuen munduaren azken zean jaio ginala, baina kiba. Mila aldiz leku alrebesagoa daude, pila bat. Gero, azpeitira hasi ginean, bizikletan orduan nik uste dut botak inda juten ginela. Botak edo, zerbait. Abarkaik ez, abarkaia izango zen, bulin, izugarria. Hor agertzen dian, bi umetako haurtzaroari buruzko biziak reala dira, realak. Autobiografikoa dira, pixkat hiperliteratura, zein da, landu, pixkat igual gehiegi landuta. Hor Zimborska bat agertzen da, Premio Nobel, Krakoviakoa. Gure auzuan bersolaia zauduen bezala, Krakovian dana poeta egituan zaude. Poeta pila bat, pare bat Premio Nobel ere bai, en fin. Aurreko baten hori nioan letzen, bueno, ez dik zer ikusi egin da utzingo dira. Bi poeta zituan behin zean, Nebraski edo taberna baten firmatzen, beren liburu firmatzen, 2000 laguneko fila bat egin nuan. Nekatu ituan etxekia zenbat zein, da taksi batekin jumer izan ziren, Zimborska eta beste Milotxe edo zegitea. Zanaia dituk, dek poesia maitxe duten, beste bat kontatuko diat Zimborskarena eta bukatzen dira. Behin taxian dijoazte, Zimborska hau, oso tipa maja da, oso nik, zautu ganu, enamoratuko nintzen, golpeti behakin joe. Taxian dijoazte, itzaldi bat ematean, Akademia Las Minas edo ez dakizar, eta dijoa beste poeta batekin, Bronsnoski edo ez dakizar. Eta tipo hau, pixkat arrua omen zan, ze hau, beste poeta hau, eta egiten omen txizkian resitatu, batenak eta bestianak eta horrela. Eta taxistak hori dek Lizason berso bat egin, eta taxistak esatea, Lizaso. Beste bat egainana kantatu eta egaina. Danak asmatzen omen txizkian. Poesiekin. Halako baten bere bat resitatu omen zian. Taxistak esan omen zian. Ya sé de quién es. Este Bronsnoski, pero no me gusta nada. Esan nahi dut, hor, Aitxonaren histori badago kontatuta, Zimborskak esaten du nere etxean ez da egon suizidiorik maitasunagaitik, ez da inorre atariratea pistola batekin alkarri tiro botatzeko, horrelako histori bat. Eta nik horren arrimuan edo horren zean kontatzen dut gure etxean ere ez dela egon Romeorik eta Julietarik, eta nere Aitxonari Andrea hil zitzaion, eta aizpakin eskondu zen. Badaude, esaten da momentu baten, baina bai, oroar, da diskurso bat prestatu gabea, ala nahi nuen, ez nuen nahi rollo bat sartzeik, nahi nuen kursillo hortan esaten diote, hartza gai bat, eta beste gai bat neuka, baina oso komplikatua zana, eta hau iruditzen zitzaian jokua ematen zuela, tonu hortan, tonu humore, parodia da hau, ez da realismoa, eta ez da pizkat parodikoa,
Eta esaten denean gaur egun leku batzutan solteroak eskonduak baino gehiago eta igotzen nahi dela, ez du esan nahi gizonezkoa bakarrik, neskakin igual gertatzen da. Badago joera bat herrialde aurreratuetan igotzeko. De hecho, San Valentinen ordo ez egiten dutenean, ez da zer fetxatan egiten duten festa handi bat, solteroen festa, eta esaten duten ez, dirutzak moitzen dira, eta Txina eta leku hauetan ere, gero eta gehiago dira solteroen, baina ez dira mutila bakarrik, bila dira. Zuk sumatu baldin baduzu, seinalea arrazoi daukazula. Bai. Bai, porque, korrikalariak, horre alako sailkapen bat egiten da. Soltero modernoak, soltero voluntarioak, edo horiek erabakitzen dute, horientzako gizarte aldatu behar da, kotxeak, txikiagoak, letxiak, hor badago rollo bat, solteroentzako ekipamentuak jarri behar dira, badauka diskurso improvisatu hori, eta gero aipatzen dira 3-4 soltero multzo, ez? Batzuk dira, soziedadetakoak, horiek gizonezkoa dira, eta horiek juten dira arreban etxea, ama hiltzen zaienean, horiek erabat maskulinizatua daude, baina gero korrikalariak esate batuko, vertikalari buruz hor gauza batzuk esaten ditut, bai, vertikala dago espiritualidadearekin lotua eta kronometroarekin ez dakiz zer, da horrelako goiz inspiratu bat, eta hor nik uste neskak eta mutilak antzeko ibiltzen diala korrika. Nahi zenuen garbilago. Gero nik uste dut, gaur egun nagusi dira emakumeak idazle bezala. Eta inungo problemari gabe hitz egiten dute emakumeen ikuspegitik. Eta ez dakit gizonezkoak zergaitik bildur pixkat eduki behar deun beti gizonezkoen ikuspegitik hitz egiteko. Nik uste dut zilegi dela. Nik Uxue Alberdiri edo ez dakizeni edo ezin diote esan baztertzailea o baztertua sentitu naiz zure diskurso hortan. Ezin diote esan, porque gaizki begiratzen didatelako, baina aparte igual hala behar duelako, ez dakit. Ez gehi goratzen, baina diskurso hau zijoan pixkat hasten da novela eskaintza batekin, solteroei eskaintzen zaie mutilzarrei. Gero mutilzar solteroei buruzko ikerketa badi joa. Eta kanpaina iristen danean pentsatzen nuen gai oso ondo egokitzen zala novelako espiritu horri. Orain, horre porzentajetan hitz egin da, mutilzar maskulinoak irabaziko zuten, segurazko. Oso postura polita da, maitena edo iparraldeko neskarrak esaten daio, zuk ez ukatu izan zerena, izan zaena. Zuk eutxi zure hor dago debate hori, baina eske novelak oso harin pasa behar dezuta etxea sartzen li horietan ere gehiegi. Bi esaldi zeudek, eta nik usteat novela aprobetxatu behar diala bilera hauek horrela pixkat igual, rollo teorikoagoak edo. Bat behintzatek, kunderak esaten duenadek, realidadea historialarien eremuadek, eta literaturen eremuadek existentzia. Eta zer da existentzia? Existentzia dek maitasuna, eriotza, tal, eta nik beti hor, basaudek, esaldi horiek ez ditek asko balio, baina pista bat ematen ditek literaturak, eta gero egila dek, literaturan zaudek gulajari buruzko edo Operación Masakre, Waltz edo, basaudek baita ere realidade gordinari buruzko novelak, baina
nik uste dut oroar literatura gehiago dala existentziari buruzko jardun bat, realidadearen representazio bat baina atzekiat. Realidadearen representazio egiadek realismoa, eta naiz pakok horrezaten den realista gehala, naizela, ez diatuzte ala danik. Ez diatuzte novela hontan ere bukaeran eta zean ikusten dek oso bukaera optimistako novela badek, eta bukatzen dik ondo Brunok eta bukatzen dik ondo bi emakumeekin, baina alduen bezala. Lehen ume batuan, ume nerabe bat eta hoain emakume heldu bat. Jode, txokolatei baten lan egiten dik, eta ja kilo batzu zeuzkak, eta emakume, jode, nik novela honetan gehien gustatzen zaidanadek, nola juntatzen dian berriro, emakume horre kilo batzukin, kiloena gustatzen zaida pila, eta ez dira esango zoriontzu eta txorrada hori, baina ondo, gainera, Oteizari buruz, zeak idazten. Pastorala. Jo, nik pastoral hori guztua ikusiko nik epa. Batez ere, motoan sartzen dan fraile hori, Zumaiko, Zauzko mediku Iñaki Peña edo horre, telebistan azaltzeban pandemia garaian, horren Andreak letuzian, desantzian bere Aitxonaren, txika zertzala, anaia edo horra agertzen dan, motoan agertzen dan fraile hori. Oteizak esaten zian, alkarrekin ateatzen ziala oinatitik, eta bestea, ego batzu zeuzkoala hemen. Aurrekoa komplikatu xeagoa ikusten nia, ekintzaileen justifikatu ituan, oso histori fuerteak, politiak kontatzeko izugarri honak ituan, tabernan kontatzeko modukoak, praktikamente danak ituan, baina kenduta Balentzi eta bi hiru beste danak ituan pistola batekin ibilitakoak, edo etzekiet. Protagonista bati buruz zeharka esaten dana, iruditzen zait, literatura dala, eta zuzen esaten dana, hori ez da arreza esplikatzen, baina aurreko novelan asmatu nuen gau txori bat, gau ez dana ezagutzen dute, bakarrik idazlearen bizitza kontrolatzeko edo eta Andreri bazeukan, Maitalerik. Hemen ere dago protagonistari buruz dauden informazioak, daude edo emaztearen bidez, asko, eta gero, zeako enpresa xelebre hori, Madriko enpresa hori. Eta zergaitik hori, iruditzen zait, beti gauza berdina kontatzen ditugu, eta bizkat, Nikola lehenengotako entrevista Sekzarbitoria egin nion, eta Sekzarbitoria niretzako izan da jangoiko txiki bat. Eta bukatu genuen, eta esan nion, iazdakizu ze gehiago dut, eta zuretzako zer da literatura. Eta bera kontatu zian, beti ondoren kontatzen deun historiari, juduak garraiatzeko ganadu bagoi batzutan sartzen zituzten, eta zeuzkaten respiradero batzu horrela, arnazbide batzu bagoi horiek, eta juduak eremu konzentrazio eremutara joazten bitartean bat altxatzen zuten da zulo hortatik kontatzen ziren bestei, oain emakume bat ari da untzak ez dakiz zer, oain gizon bat ari da egurra txikitzen tal da. Badirudi zirriztuetatik begiratuta ikusten dana ondo kontatzen dakiena dala idazle zea bat. Bakit metaforak ez duela gauza hundirik egiten, baina politia da, eta etengabe saiatzen geha, eta nik uste jende gehiago ere bai. Zuk esaten badezu, tabernan esaten da hori. Bai, esaten ditek, auzokoak esaten ditek, edan egiten zuela. Zuk esaten badezu, edan egiten zuen, pixka tristea gelditzen da. Baina auzokoak esaten dute edan egiten zuela, eta esaten ditek ote zebilen ez dakinun, zeharkako informazio horrek balio du literaturan.
Pako Aristikola maingurutan da inoiz tokatu izan genean, behar esaten dik, kazetaritzak erakutsi ziola idazle izaten. Eta nik beti eukidiat sentimentua niri ezurratu intziala. Eta, de hecho, jubilatu nintzanetik gain hau garrezago. Batzuk egiten deuna, zer ikusi gehiago dik karikaturakin, deformazioarekin eta etxekazerekin, ispiluarekin baina. Orduan, reportaje hon bat idazten baldin badu sekula, egin aldegu reportaje hon bat sekula. Igual, erabiliko genuela norbaiten ideatxon bat sartzeko eta doktoretzeko, bestela kazetaritzak ez dik. Kazetaritzadek realidadea, besteadek existentia berriro kunderarena zeginez. Edo pigliak esaten dik esateko, en fin, horrela ematen di hau zerbait bakigula eta ez teki hau ezer. Baina esaten dik, literatura dela utopiaren aplikazio pribatua, badepa esaldi ederra. Utopia normalean beti politikoa dek, eta gizarte mailakoa literatura, pigliak hainbeste idatzi zian, hori izaten zian da handik 5 urtea kontrakoa. Baina, komeni zaigun hartzen di hau. Aplikazio pribatua hor, nik ez dut, nire kasuan ez didala lagundu. Guk genuen hori bolara hori nuevo periodismo edo hori eta basegoan literaturaren toke bat emateko. Rosa Monteroko esate zian kazetaritza berarentzako zala senarrakin oheratzea bezala eta literatura esate zian maitaleekin txika zer egitea. Hori, basegoek baina ni uste bi gauza diala. Handuk ere oso beti aipatu izan dik kazetaritzaren gertuko zehari. Baina, honek ez dik zer ikusi handirik. Hor, asmatzen esan deanean, hor dagoen kasu noladek, Womirski edo agertzen de tipo bat, dan asmatu zuena, bere bizitza. Berak esan zian Lituanian jaio zala, ume famili judu batean, eta konzentrazio eremu baten pasazuela hortzaroa. Eta okarrena de jendea sinistu intziola, hain ondo omen zegoenik ez da letu, liburu hori. Baina telebista ebili guan. Eta dana esaten ziren, holokaustoaren idazle berri bat. Kazetari bat hasi guan begiratzen, da ez guan ez judua, ez hostia, ez. Hasieran sortzen dituk, nabarmen duten zaik, zenekin abilen, eta gero, ni usteat diluitu iten dela edo disimulatu iten dek. Oso zaila dek behin edadeatik aurrea tipo bat izatea horren zea daukak. Nik eukinean, txekiat, noiz, Mas Fritzekin eukinean kontatzen diat hor novela kaskarroietako baten, kontatzen diat mendekotasun hori. Eta mendekotasuna ez dek broma bat, dek letu tipoa eta hain irea sentitzea mundua bere begiradatik edo zeitenian ikustenianik iruditzen zitzean ikusten nuela. Mas Fritzen begiradan ere, baina asko interesantea badek. Jutea egiten. Nik bolara hontan 10 urteetan asko irakurriat. Gertatzen dek nobedadeen bila ibiltzeaiz eta aspertu iteiz eta berriro bueltatzeiz betiko irezeatara. Orduan betiko hile dituk azkenean, letu dizkianik, banbilen nobelak esate baterako, lehen guaztean eri aspertuta, eta beste, letuko nizkian igual 6-8 aldiz, eta hala ere izugarri honak iruditzen zizkiak. Edo ni Maria Zalea izan hau, oso Maria Zalea izan hau, eta Maria zen novela batzuk ere askotan letuko nizkian. Gertatzen dek kritikoak eta liburu hau hartu eskero, ez dituk oso zaleak gauza bienak, eta gero ikesten den bezala Europako zenbait jendek eta sartzen dizkitek, biru, histori, tal, eta dotore, gusto kontua dek, niri gustatzen zaidak. Gustatzen zaidak, histori bat kontatu beharrean, bi nahastea edo
Beti pentsatu izan dut, guain dela 10-15 urte idatzitako liburu bat, irakurtzen hasiko bazina, zu jaetzea ordukoa, ezta? Arrotza sentitzen zea hori irakurtzean? Oso raro sentituko nintzen, bai, arrotza bai, baina ez pentsa erabat txarrak iruditzen zaizkidanik, Gehiegi egin naiz, pixkan ere burua goian jartzen, baina... Arrotza esan nahi dut. Arrotza bai. Jaetzea ordukoa, 10 urte, 15 urte, eta denok egin dugu bilakera bat. Bai. Orduan hori da. Beti dago... Ni nintzen... Ahots bat baldin badauka... Idazten jartzen zenean goizeko 7-etan, 8-etan, importantea da zuk sentitzea ahots bat. Dagoela, daukazula, tal, eta ari jarraitu behar diozula. Hori dagoen bitartean, eta zaharrak ere horrekin, lehengo nobelak ere horrekin idatzita daudenean, nik onartzeko zea daukat, iruditzen zait. Beste esaldi zehaietako bat esateko, tabukik esaten zuen, novela bazala, ahots baten argazkia. Eta ni era bat konforme nago, novela baletzen dezunean eta ahots bat protagonistaren edo narratzailearen ahotsa oso garbi dijoanean, eta haren mundua ikusteko era eta tal da, zuk somatzen duzunean, novela txarra ona edo tal, hori balekoa da. Balekoa da. Eta gero, ahots hori noiz egiten da, kuriosena da, igual goiz baten jaikitzen zat, esaten duzu, gorputza ere ez daukazu ondo tal, eta gaur alperrik izango da, eta igual egun hortan, ateratzen zaizu, folio oso bat. Oso zaila da, oso raroa da, zerebroa oso gauza raroa da. Eta gero, hau edan adia zerebroaren, nik etzekean nola izango da, baina gaixotasun bada, jardun, zerebroaren parte hori nik uste inflamatu bezala egiten dela. Goizean, beti goizean. Goizean goizamar, 3 bat ordu edo, eta juten dituk ordu horiek, ez beti, baina oso, eta potxiten badek, edo ikusten badek angel ditu eizela, boligrafo bat azea poltsikoan hartu, bi bastoi eta jute eiz hemen dira. Eta igual, alne beti gora bala, ostia, ez kriston argitasuna berriro, hori dek. Eta arratsaldetan, inoiz ez, letu bai, besteena letu. Gertatzen de batzutan, goizean jaike aste aiz, bezperako aletzen, da esaten dek, honek ez dik izartako baleio da borratu iten dek. Edo beste bide batetik eta tal, baina goizadek, beti goizadek. Eta argitasun berezi hori edadarekin impresioa zeukat pixkat moteltzen dijoala. Impresioa zeukat, Normalean apenas erabiltzen dian, erabiltzen deke norbaiten saldin batzuk, Andrea erabiltzen de pixkat, baina ez asko ere, ez. Txekiet. Ez. Horrela persona bat diteko, ez diatuzte, nik uste hemen daudenetatik, norbere burua jute eiz erabiltzen. Bati jartzen diok ire buruaren zati bat, besteari beste zati bat. Gehiena norbere burua erabiltzen dek, Madame Bovary semua, hori. Ik badakik, bizitzari buruzko gauza batzuk badakizkik, baina ez dakik espresatzen. Maitasunari buruz esate bateko, ez dakik espresatzen da literatura egiten dik, hori espresatu. Eta orduan esaten dek, hostias, hori neri gertatzen zaidak. Eta oso importantea dek, guri gertatzen zaigun hori saiatzea nola edo ala adierazten. Orduan, ez diatuzte kanpoko, persona baten kanpoko ezaugarriak eta gehiegi. Nik maitena 60 urtekin eta kilo horiekin eta tal, ez diat inor behar zeiteko. Ez diatuzte behar da nik.
danok zeuzkagu gauza pila bat bizi dizki hau, eta izugarri zaila egiten zaizu hori esplikatzea. Eta hori esplikatzen saiatzeaiz, hor eserita aide zenean. Hori dek ariketa fuerte bat. Eta denbora daukak egiteko. Ez dek bersotan gertatzen dana. Ato da, haiek ere ekiko izkitek beren aurre gogoetak. Baina, literatura berez, egon nuan goian, 19. bigarren partian. Gero ja telebista, zinea, bestea, literatura gelditzen dek periferiako kulturaren bastarreko gauza bat, sekta bat. Nik impresio hori zegoa. Lehen gehiago letzezan ez diat uste, baina zentralidadea hartu dite beste gauza batzuk. Eta segurazki, momentu ondan esateko bertsolaritza bat zeuka zentralidade bat hori ere diskutitzeko bade, porque zeukak bolara bat zentralidadea, eta gero berriro juten deke bastarrea. Oso kultura baztertu baten, genero baztertu bat, pentsazak literaturak. Hor, debate politxe dituk literaturak baliodik zer aldatzeko, tal, sartuko egin duztegek zea hunditan, ura hunditan. Ni usteat badaukala, literatura badaukala momentu hontan ere bere garrantzia, bakarrik lehen handiagoa zuela. Lehen nik usteat 19. bukaeran bizitzeko, pensatzeko, maitasuna ulertzeko, zeak, literaturaren bidez iritsiguan gizartearen franja batzutara. Eta orain ez diat uste, orain olako taldetxoetan edo ekiko di garrantzia, baina